Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara gaurkoan bi atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean Ola Sagardotegira joanen gara, Irungo Ola Sagardotegira, eta bertan Iñaki Bengoetxeak, alde batetik solastuko zaigu sagastiak nola dauden, zenbat sagar ekoizten ari diren edo ekoiztuko duten, eta nola ez, sagarra biltzarekin batera, sagardoaren prozesua hasten da, guzti horren inguruan solastuko zaigu Iñaki, eta Irungo Meaka auzotik salto egin, eta Lastaolan geratuko gara, bertan Lastaolan, Josean Etxeberria, esneko behien sektorearen inguruan solastuko zaigu, pixka bat uda parteko bazkak nola joan diren, eta batipat balorazio bat nola dagoen sektorea. Esan bezala hemen gaude Irungo Meaka auzoan, eta bertan hola sagardotegira hurbildu gara. Momentuan sagardotegian barrenin lanean ez ziren, da nola ez Iñaki landalan topatu dugu, sagastian kanpoan sagarra biltzen. Talaxe da ez, Iñaki guain tenorekoa eta hori tokatzen da guain ez? Hoi guain, derri hor tokatzen da egunero, relojui behitu gabe, euskia daun bitartian, eta gero argi egin beste pixka barruan. Pixko bat atzera begirada bat eginen dugu, eta sagarrondoak sagarra mateko, pixko bat prozesu osoa jarraitu behar da frutarbolean, eta ez dakit udaberri eta uda partea garantzitsua da frutarbolentzat, sagarrondoarentzat, sagastiarentzat, nola joan da pixko bat? Udaberria oso goizazi zen, luzea, lore garaia ipatuko genuen, eta gero udara hortxe joan da, handik hemendik, eta guain uda azkenak kosetxak guztia bezala asko goxatzen du honek, euski honek. Eta hau nahiko genuken bentsat beste 20 bat egun 3 bat aste holau itia sagardo egileak eta sagarzaleak. Batetik loiak endu eta bestetikan sagarra gozatu. Ez dakit bilketa denboraldia betiko moduan hasi den, o pixo eta aurreratu den, o... Ez da etorri bateko udara hor joan da erdi bueltaka eta nahiko normal gu azigera baina aurrenekokin, baina patxara noandik, hilan azkena, urrien aurren, aurre zangoa golpik ondina. Barietate desberdinak baituzu zuen sagastietan, ez dakite bilketa nola antolatzen den, pixko bate barietaten arabera, lehen otortzen dire, edo nola izaten da? Batez urte bitxikila, patzuluak eta goizeko batzuk beste batzuk tartien, horiek inazika, zumo batzuk egiten eta hola, mustioa, baina oandi presio, oandi sagardoa grado pixkat, beste grado bat edo irabazi behar du, eta nik uste oaina azitzen nahi da arbolan gaina, lur erortzen nahi da, baina kizentzen nahi delako. Orduan, jendeak presa du, sagarra lur erortzen nahi da, baina azitzen nahi delako. Orduan, gelditzen denak izenagoa da, ondo joa da. Tona aldetikan, ze aurre ikuspen duzue, beste urte batzuken alderatuz, nolako produkzionizaren da urten? Nik esperut 2017ko marka goitxien bentsat eta ingurun nale ikusten dut austia. 160 tonela datik goitxien bentsat pasako bilduko dira. Eta aurten 2017 bildu gintuen eta aurten esperut hortik marka hori igual ze pasatzia. Orduan, izugarria izan duzela esaten genuen, hori eutxi ezkero, marka garra orduan ez? Bai, haundina 2008, ez geha astutzen, nole biliginen trantzian, sagarra ezin kolokatuik. Ikaragarri, azkenean Asturiz ere bialdu intzen hemen sagarra, baina 2017 eharra jontzen eta aurtengo ere uste dut ondo. Iaz, bezeria horrekin edo bi urtez behin fuerte ematen duen horrekin, eskaxoagoa ez, eta hori zaila kontrolatzeko ez, beti zuk saiatu izan duzera borroka horreri aurre egiten, baina naturak indar gehiago du ez? Guk alegin egiten ditugu, baina ditugun sagar klasiok eta, claro, beste sagarren nanoa jarri eta beste esplotazioa ditugu, hemen maldatan eta ditugun sagar klasi betiku die, eta bi urtetik behineko nik uste onartu barra dela, naturak indarra du, esan bezala, eta, naizta urtero bat eskua ez, beti 0 beharrin izaten da 140 bat, bi urtetik behin 180 mar, orduan hori aprobetxe duen, berda, untzileak eta hortu gehitugu gaurko prestakuntzak eta hortan jokatu barrak hau. Barietate aldetikan ikusten duzu, barietate batzuk ekilibratuago direlako izpen aldetikan, ez da saltori izan ez da inbestekoa, eta beste batzutan berriz saltu izugarria dela urte batetik besterako izpenean.
Bai, hor badaude baritate batzue, moko eta txalaka bera eman korra da, baina gero badie, bai, beti, badi hor baritate batzuek urte bilare aurten asko da, urten gutxi izangoa, urte bi ondila zerbait izaten da, urte bien behin hori de nahiko saltatzen dena da, baina, bueno, batekin beste hortzen ibilkia, eta saiatuko gea, polinizazio lanetan saiatzen nahi gea, eta nik uste joango dela hortan aurre. Ez da aski izaten sagarra biltzea, zuen lan aurrez da bukatzen, baizikan iaia esaten dugu rasten dela, benetazko lana, sagardoa prestatu behar da, ez? Eta prestatzeko bai behar da bere prozesua egiten, ez? Jendea gehientsuenak jakinen du, baina ez dakienentzat nola izaten da, ja sagarra hartzetik, sagardoa bihurtzen den arteko prozesu hori. Bueno, oain sagarra bildu behar da, giro hok aprobetxatuz, eta gero be prozesu dena, txikitu, estutu, kupelatan hotza kontrolatu, fermentazioak bai, eta gero trasiego bat edo segun ze kupel den, tamainoa araberan, eta hortik aurre be patxaran utzia sentatzen, eta kontrolatu hotza pixkat behar du sagardoa mantentzeko. Azkenean sagardoa ez da aski sagardoa egitea, baizik eta sagardo ona egitea, eta zuen kasuan, badakizue zer nolako sagardoa nahi duzuen, eta horretarako pixa bat baritatekin nola jokatu, baritatek nola nahastu, eta hori kontuten izan barta ez? Bai, ez da errexan, guk lana oaina egiten pixa zailka, baritateka, lehen ditugu pixkat ekilibrium alaberan aldatuak, nahastuan, baina ekilibrium, pH eta hori regulatuz. Eta nik uste hori importantia dela, sagarrak leheno nahastuan aldatzen zutenak, aurreko atxonak eta haiek, nahastuan aldatzen zuten, hemen txalaka batzuek, hor gezamina batzuek, mozoluak, batzulua bastante zibiltzen zen hemen, nahasian, besti polenizatzen launtzen diote, eta gero sagaztien pixat ekilibratu. Saiatzen ziren ausko aldi arti pixatekarri batzuek, beste atzuk hemendik, aleginak egiten zituzten orduan, gauz bat ona inagien. Eta gaur ere bideo hori dakago, ez dago besteik. Biltzeko momentuan, tona unitz, 160 tona edo esan duzu ez, uste dut inaki, bilduko dituzuela zuek, nola antolatzen zarete, mekanizatua duzue bilketa, asko eskuz, maldatan delakoz, nola izaten da? Golpe zakar banik izan dut ingo dugu osteunien, barredora badugu 7 sagardo bilen artien ekarriak, horretoki honian sagar asko biltzen du, 3 tonela da bai orduko, baina gero gelditzen dimen bazterrak, maldak, asko biltzeko, eta jendea aurten nahiko pozik nago, pixkate moitu da, Gipuzkoaldi honetan jendeak gogokin gazte batzuk, eta hori behar du hemen, eskulaneko gogokin gazteak, hilate bat, hilate terdin, sos batzuk atetzu gogokin ez, eta hori topatuzkio jendea laneko ni lasain nabil, aurten ere kuadrilla bat joteinak, eta pixkana horrien bukaera arte segitxia pentsatzen dut, lasai biltzen, sagar ondo da, eroi ala bilduz, eta hola xen, basake golpeik handinak egin beharra daude, maginakin bestela dena hilore egiten da. Eta 7 sagardotegin artean erosi duzue barredora edo sagarra biltzeko makina hori, pixo bat antolatu barra zuek, ez? Danak nahi duzue, uraldi polita delikan, baina, pixo bat zozketa bidez, edo txandakatuz urtero, baina pixo bat ongi hartu behar duzu elkarrekin. Urtero txandakatzen dugu, zozketan barruan, zozketan. Nik gutxi gora bera bakotxakoen euna jartzen txugu, eta gero zozketa egiten die, inguruan zein egin, nire osteunien tokatu nago hemen, gero aiara tokatuko nago urrengo osteunien berriro, eta hola, nik aurten bi hontan ibiliko dut makina hori, badakite sagar asko bilduko naula, baina beste 100 gehiotona, 100 gora, desente, eskuz bildu bardi. Eta, makina aritzeko ere, uraldi hona baldin badago, ez? Pixo bat gustora godenak lanin. Bai, makinak ostoak eta irian botzen du, sopladora eta badu, eta sagar asko zegarbigoa, bero betu biltzen da. Da nik horret izatu, holako udazkena, gaur bezalako giruak, atzo bezalako giruak, eudik gehiago gabe, firmatuko nuken urtero, eta askotan suerti izaten egia, xarra da, urte bat beste tokatu batxula, ja, katiuskakin, zirakin, da txarra, ezin ibili, ez geak, ez makinak. Baina, hau hola ibiltzia da, fenomeno. Azken urtetan, udazken goxua idu egiten, eta, orduan, sagar tona unitz, horietako hortik atatzen den sagardoaren zati bat sagardotik bertan edateko, eta beste zati bat ere botillan edateko, ez da, estatzeko eta gozatzeko, ez dakit, portzentai aldetikan zenbatxo izaten da kupeletik aten dena eta zenbatxo botillatik edo?
Bueno, kopelatik jaten dena aspaldi urtiotan pixen hatxita dago eta lautetik batez. Gero botella daneatan da, etxian, kanpoan, supermerkatutan, eta pixka zabalduta. Baitere egiezan, kapaziari bakau asko zege joiteko, baina ez detei nahi, gero saldu inbar da, eta orduan borroka beti izan du da, eta esaten dut askotan kalitatea, eta kantitatea nahiko badakat dutena. Horrei eutzizkio kontenago. Zoia urte mordoska bat ere sektorean, Irungo Meak auzo honetan, Naparrotik hurbil ere, eta bueno, hori da ez, azkenean sagardotegia da urtero tradiziozko gauza bat, eta hor jarraitzen duna, ez? Beti ere, jendea desiotan oten da, noiz hasi berriz ere denboraldia, ez? Bai, honek be etapa esaten jo, be garaiak horrengatik mosten dugu maiatzian, eta gero udaran jendea nahi izaten du, txotxetik eta bai, naranjak ere udaran dionak, baina neguko fruta da ez. Naizte baino urte guztien kartzen duten den nahitik, baina gu sagardoakin ni bentzak arbidakat ez dut udaran nuntesten hola momentu puntual bat txotxean jenderi emango. Gauz bakotxak bere sasoia du, niri hala gustatzen bai fruta, bai berdurak eta gainekoak, eta iruditzen errespetatzen behar dela hori. Nahiko luzatu dugu, guan teknologia hobitu guluko, baina hortik aurrea, badakago gaina bi aukera egiteko eta nik ebentzat ez dute gehiago luzatu nahi. Bueno, hilabete kuadrilla badire ere, behin da berriz gogadunak etortzeko. Bai, nahi dunak 5 hilabete terdian badu etortzeko aukera, asteburu bat inzpa bestien o astegunean, eta hori aprobetxatuzkio gogu gelditu hori horren gurteko. Eta bueno, azkenean kupelan, beti ere holan, ikura duzue, urtarriko 3. igandean egita txotxirekira, ez ala izaten da beti? Bai, urtero hortzen, San Antona inguruan horri bitzen gara, bai. Eta ordurako, ja sagardoa kupeletik edateko prest da, baina, beti ere, sagardoa bere evoluzio egiten joaten da, sagardo guztiak ez daude berdin, zuek ere saiatzen zerete, ez? Txotxirekira egiten delikan, ze kupela ditugu, eta kupeloiek abaria sagardoa hartzen ari den pixot, itxura pixot, ez? Bai, poliki urtsen joatan die ben irakinak egiten, dekantatzen eta karboniko indartzen, eta demorakin poliki horretortzen die, ean garaiak ez, eta nik uste aurren egiten jugunak txotxeko eta ondo egongo dela, 3 hilabete terdi irakinezkio eta karboniko irabazten joatan die, eta nik uste urtarrilean ondo egongo dela. Behin urtarrilean edo maiatzeko txotxeko sagardoa asko aldatzen da, ez? Bai, baina ez guaina hainbeste, handi badaude sagardotegi batzuek, bai gero eta nik izatu, jenderik geroko zaila espetut behar. Eman bertzio guain, ati irekitekoen. Orduan, hori pixa sagardo zale egin behar dugun lana da, sagardo daia irekitzen dugun urtarrilean, ja sagardo ona jarri. Irakin da ona, aurretua da ona, ez gero jende psikosis hori badu, bai gero ezango dauna, eta gero apirilan o maiatzien da, gero bukatzen da, eta bukatu da, baina, urtarriletik sagardu maten. Nik uste batzuk usten dutela beti geroko, eta hori irakinan eta kontrolan asuntu da. Beti pentsatzen du, sagardua behar dela urtarrilean jon, eta batez otsailean hasierako bentsa sagardo ona eauti, eta lehen otik bai. Horretarako kontrol lana garrantzitsua da, tresneri ere, gaur egungo kupelak ere berexia dituzue, temperatura kontrolatzen da, eta kontrol lana handia behar da horretarako, ez? Bai, hoi da, dena, prozesu hori guan dena bideratu behar duzu, eta bere garaiko puntu hortean mortzuzu, zeintuzun aurrenak, analitiken bidez jakiten da gaur deneun, zein dien aurrenak, eta ego saporez, katan, eta nasketan bidez, jarriko jugu txotxeko, eta bar. Eta gero, urrengo botellatzeko berdin, eta hola, aurrena etorriala gastatzen, ez? Eta hortan beti duzu, sagardua puntuan dagona konsumitzen aizia. Bukatu horretik lehen atzen duzu pixkot galdetzea, uda partean kimaketak, ez dakit, zuek poden berde edo berdean kimaketa horiek egin izan dituzu udan zehar, edo ez? Bai, egile ezan, sagar frankoak heldu horieki, ondile dienak makatzak txertatu horiek ez dute lan handik, behin handi zen dienien 10, 12, 15 urtezki ez dute lan handik. Guardasola bezala jartzen di aukertuta, umil, eta baina txigilai importantia da, eta goi hortan 3 eta ere jut, 2015 aldatuak, eta hori bi pasara eman dio. Tu handik 3 batero emateko bidean nago. Indar handia du eta moztu barzeo indar hori. Bai, eta gero guiatu. Importanti da, zuk zaharra espauzu forma ematen, nahi bozu kopan, 4 beso.
negozu eje zentralien bakarra. Orduan hori norberak ikusi behar du buruan ze forma eman nahi sagazte jorrari, nola dagan aldatua ze distantzitan, eta claro, hori gaztetatik ez pauzu direzio bat ematen gu bezala. Gure utzizkio libre ez dakigu noa romboa galduta ibilko ginen. Eozen txakorban, eozen eziketan ezin behar duzu. Sagaztia igual da, arbola ez pauzu ezitzen, ez pauzu zuen maneran jartzen, lan egin da, gero eskapatzen zaitu. Eta gero lan handia dago motorziaragin egiten, eta arbola antzepena duzu, sagaztiena, eta bar. Orduan niko idena pasatan hau, eta badaki zer den egin beharra hor. Eta egin behar da, sagaztien nahi dunak, bere gizautzita azpitiken paoa da rapazela jotan die, laneko, nekoso, eta duzu 4-5 metroa fruta, eta gainiko dena egurra. Eta gotxi paua bezala gaitzen da. Orduan hori azpia aizia izan zela, eta garbi, eta gero gora, nahi duzun eran, 2 sarde baldime, o 4 baldima die, hori zu manejatu behar duzu. Arbola bestela nahi du nahi du. Hori da, azkenean ikusten duzu, sagardoti batean ez daski, sagardoa ona itea, baizik eta hortarako ere sagaztia ongi zaindu behar da, Iñaki dio bezala. Eta bueno, Iñaki urtea bukatu baino lehen berriz ere bisitatxo bat ingo dizugu, ikusteko sagardoa prozesuan nola doan, eta orduan bai, txotx, denboraldiari ere begira egonen gara. Eskerrik asko Iñaki, hola sagardotegiak jarraitzen du bere martxa, urtero bezala, eta sagar bilketa denboraldi hona izan dezazuela, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zueri, eta nahi baduzu igandean sagar erakusketa dugu, eta etorri, gonbidatu zauzte. Eskerrik asko. Orain honetan, Lastaola Ikuiluan, geldialdi bat egin dugu, badakizue bertan, Josean Etxeberria aspalditxotik, bizi osoa esneko behiekin lanean aritzen dela, eta laxe da ez, Josean, azkenean, badakigu esneko behien mundu hau, egunero lanean aritu bar dela, pixko bat udazkenean sartua gaude, ez dakit zuentzat garrantzitsua da, zuentzat eta edozein abeltzainentzat, pixko bat usta, pixko bat bazka nola joan diren udaberri udan, garrantzitsua da, ez azkenean hortik etxetik sartzen dena, sakaletik ez da ateratzen, eta ez dakit pixko bat belar aldetikan, belar bilket aldetikan da nola izan duzu udaberri uda? Egunon, udaberria nahiko polika joan zen, ez? Esan idu regrasa nahiko ondo bildu genuen, maiatzean igualdi politak egin zituen, eta belarra, regrasa negu belarra biltzeko zimelduta egin genuen, bolak oso onak atera dire, analitik aldetikan eta baita gero umetate aldetikan, usaila da askoz ere gutxi okin eta askoz ere agradablegoa, eta behiak oso gustora jaten nahi dire, analitikak ere ondo. Eta gero hori regrasa buruz, gero hartoa egin behar izan du genuen, hartoa egin genuen, eta hartoan ondotik anaitu gara soro belarrak egiten. 3 korte egin ditugu soro belarran, betiko soro belarretan, hartoa egiten ez den lekutan, eta belarra ona bildu dira, eta udazkenen euri pixket du, eta belarra, aurten belar urtia da. Lehen urtean urte txarra izan duzen, 2018, baina aurten belar urtea da, eta udazkenen badirudi, euri pixka honekin, freskatu dire berriz ere soroak, eta berriz ere beste korte bat kentzeko uri belarra, o azken belarra hori, urri belarra hori, kentzeko izango dugu berriro. Ez egit, belar gehiago izatekin, ze gutxiago erosi behar izaten duzue? Noski, azkenean guk nahi duguna da, gure soroak ez bakarrikan aprobetxamentu aldetikan, baizik ere gero jarbitasun aldetikan ere, txukun egoteko eta ganadu ere hobekio jateko, ez kantidadeen gatikan, baizik kalidade aldetikan, igualdi pixka launtzen badu, nahiz eurila eta gero igualdi ona, belarrak erabat goxoguak eta erabat nutrizio aldetikan hobiak atetzen dire ez azkenen. Guk zenbat alimento hobia erabili, azkenean produktibidade gehiago eta kalitatea, esne kalitatea gehiago. Eta ordezkapen hori askotan belarra ez delikan, ze suertatu behar izaten da gehiago ematea? Guk etxean belarra lehen urtean ez. Lehen urtean ez genuen urtean izan du, eta belar gehiago erosi behar izan du genuen, eta udean berriro hartoare, etxeko hartuatikan aparte erosi behar izan du genuen forrajea gehiago ez. Lastoa gehiago, alpapa gehiago, eta azkenean hori bere gastoa dauka ez. Gu hobena da alden gehiena etxean egitea. Eta, hartoa ere iteko lursail zabala dituztu hemen, behobiko bideo honetan, eguraldea laguntzen dulikan, hartoa ere ongi etortzen da. Ez dakit, hartoa aldetikan. Ikusten dira harto soroak hor ederrak, harto kopuru
Handia espero duzue? Bai, ereinara ingenun, lehen esan duten bezala, erein genuen momentuan, igualdi lehendabizko eguntan euri eintzun, bastante, eta zenbait lekutan gelditu zen putzuak, gelditu ziren herribena honetan aldapaik ez izateekin, bere bentaja baditu aldapaik ez izatea, baina bere inkonvenientek ere bai. Orduan ura putzua gelditu ziren lekutan, sorrera o jaiotza nahiko kaskarra izan zen, eta hor kosta intzien indar hartzen, eta beste gainekon oso ondo sortu zen, eta hor izan dugun jaiotza eta inguru hori oso ondo junda. Bakarrikan hor gertatu dena da, herbizidak efektibidadea, herbizida saiatzen gara justo onbotzen, ez gehiagin ematean, biztela azken horrek residuak eta sortzen ditu lurrean. Eta orduan jarbitu intzun pixkat, euria jarbitu intzun, eta belar txikina pixkat etorri gaitu tartean. Bestela, hartoa oso burua harrakin dator, eta hemendikan 15 bat egunea edo 12-15 bat egunea ensilatuko dugu, eta nik espero dut aurten harto hona jasotzea. Gero ikusi behar da, kantitateak behin sinus hartu eta kubikatu, eta analitikak laboratorioak markatuko ditu, ez analitikak ematen ditu. Orduan belarra eta harto aldetikan, kexarik ez, espero kantitate eta kalitate aldetikan onak izatea, bazka horreri ze gehiago erosi barri izaten duzu, zer gehitzen duzu, zuen esneko behi hauek osasuntxu eta ongi jateko. Guk etxean ibiltzen dugu belarra, hartoa, eta gero erosten dugu erremolatxan pulpa. Erosten dugu hori udazkenen egiten da. Araba inguru hortan eta erremolatxa biltzen ari dire, gero azukareratik pasi eta kentzen diote azukarrea, eta han gelditzen diren subproduktua pulpa freskoan, sartzen ditugu silotan, txorizo zuri joietan, eta horretaz aparte gero ekartzen dugu, pensu ekartzen dugu, pensu irina, eta aparte ekartzen dugu behiantzako mezkla bat pensukin nasia, gure etxeko janariari nasteko. Azkenien da, guk sortzen dugun produktua analizatu eta haren araberean nutrizionistak kaikuko nutrizionistak egiten gaitu razio bat, eta ekartzen dugu komplementatzeko, falta gaitun, elikatzeko falta gaitun komplemento horiek. Behiak esnea kantitatean da kalitatean emateko ezinbesteko da, ez? Hautik sartzen duen hori kontrolatua eta ona izatea, ez? Azkenean ez da bakarrikan esnea ematea, baizikan gu nahi dugu behiak azkenean kirolari batzu bezala dire eta esnea bakarra ez, baizikan nahi dugu berriz ere behar den bezala susaltzea, behar den bezala ez esnea emateakin bakarrik, baizikan ere osasuntxu egon jiztela esnea ematen duten bitartean, eta gero maingu eta gaixotasunak alden gutxin izatea berriz ere jarraitzeko bere prozeso produktibo hori, ez? Orduan, azkenen guk konbeni gaitu, ganadua alden saludablena eta alden komodona eta alden ogobekina egotea, etekinare haren araberien ematen baitu, hor ez da. Eta bakarrik gero bere bizikerare, erabat lotuta dihoa alimentazioekin eta manejoekin. Behiaren ongi izatea ikusiaz ere, udan bero zakar batzuk ere izan du ere, baina ikusten da ez, lastaola zuen ikuioan ere, badituzue zuen ventiladoreak ere, eta saiatzen zarete, temperatura egoki bat izaten ez. Azkenean, hori ere hobetzen alda, ez, urtetik urtera dire gauz berriak ateratzen, lehen ventiladoreak ziren, eta momentuan hori dugu, gero zepilok eta jarri ditugu, eta oso arrakasta eta oso importante ikusten da, dutxak paratzeaz, ikuio batzutan nahi dire jartzen, eta oso ondo funtzionetzen nahi omen dire, eta etorkizunean gustatuko litzeke hobekuntza batzuk ere egitea. Momentuz ez dugu egin, azkenean diru baita, eta etorkizunean zeo zer gehixio pentsatu beharko dugu. Bertako Euskal Herriko ekoizlea, bertako produktua, Kaiku industriari saltzen duzuena, Kaikuko kooperatibako kidea, eta azken finean bertan ekoizten da kalitatearekin, baina helburu bakar batekin, ez? Azkenen bertako konsumitzaileak goza dezagun edo konsumitzagun bertako produktuak, ez? Hori da, eta ni bitzenok eta sensibilidade gehiago dagoela, ez? Jende konturatzen ari da, azkenean bertako produktuak produktu oso hona egiten dela, ez dela kanpora jomerrekan, eta bere kanpotik ekartzea ditula problema unitz, ez? Impacto aldetikan problema gehiago du, eta gero kostok ere, kostok azkenen kanpotik heldu den produktua naizta berdina izan, eta askotan berdintasuna ez da berdina kanpotik etortzena, momento eokien ez da bilduta, ez da produktuak ez dire berdinak, eta bertako produktua jendeak edota gehiago estimatzen du, hurbiltasunagatik, bertako jendeari laguntzen nahi delako eta ekonomia sortzen nahi delako, eta gero hartu berria edo egin berria esnia bat, tomate bat edo barazki bat,
erabat desberdina da, ez. Kanpotik etortzen dena bere prozesua eramateko denbora behar izaten du eta ez da berdina. Baratzetik hartuteko tomate bat edo kanpotik heldu den tomate bat, eta haren araberian esnia edo aragila edo dena, ez. Eta horren inguruan pixo bat, kontzientziazioaren inguruan, egiten dituzu ez, uda partean, orain dela ja urte batzutik, kaleko jendeari aukera ematen duzu, ikusteko nola ekoizten direnea eta ezagutu pixo bat, ez ikuioa. Bai, azkenean ezagutu azteko, ez. Guk konturatu gara, eta hori martxan jarri zen gehien bat konturatu garelako ez garela sobera izagunak, azkene gure une-eguneko lanean sartzen gara, eta ez dugu jendeari erakusten, produktu nondikan atetzen den hori, eta lehendabizi proba bat egin genuen, orain dela 7-8 urte, eta egile esan arrakasta handia izan duzun, eta jendeak oso ondo hartu zuen. Jendeak gurire baserritarari impresionatu intzuten, beurez interesa zaukaten, eta nola interesatzen ziren, zenbait galderak eta gauze kuriosidadeak eta zeiteko. Eta jarraitu ingenun, eta egia esan urtetik urtera eta gehiago, ez? Eta ikusten dugu, jendeak interesa dukala jakiteko gukeren nola lan egiten dugu, ez bakarri fabrika batean nola egiten diren gauzak, edo matadire batean nola egiten diren lanak, baizikan ere, abeltzantzan, edo barazkian, edo sagardotegi batean, edo ez dakit nun, txakolin egiten nahi den batek, nola egiten ditun, berak egunero jaten ditun eta edaten ditun produktu horiek, ez? Orduan konsumitzaileak ezagutu behar ditu bertako produktuak, ezagutu eta konsumitu, eta bukatzen joateko pixka bat Europako diru laguntzak. Ezagite etorkizuna, esneko behien sektorea, Euskal Herri mailako ikuiluak zure bezalakoak, ze etorkizuna ikusten diozu, Europatik ongi laguntzen dute, nola ikusten duzu hemendikan aurrera? Egia esan hemendikan aurrera gauzak, ikusi behar da, hasieran menpin, esaten duten jende guztiek esaten du, zeharena, ez? Subentzioak eta gutxitzen nahi direla eta gutxituko direla. Orduan, iztu jartzen dute egoera baserritarrari, zetik azkenen guk hori komplemento bat zen, ez, gure etekinari, azkenen diru laguntzak, ez da premio bat emate, baizik ganen da, gure prezio bajuak, politikoki badakizuen nola defenditzen den, la cesta de la compra famoso hori, alden merkene izatea, eta hori merke izateko egiten dute baserritarrari edo nekazariari ematen dute komplemento bat, ez, laguntza bat hori merke izateko. Orduan hori kentzen duten araberean edo ilotzen dire prezioak edo biztela beste zerbait pasa beharko du, ez, eta azkenen ikusten nahi gara diru laguntzak kentzen nahi diren araberean, prezioak ezin direla hilo, zetik jendeak nahi du produktua merke, eta azkenean baserritarra asko desagertzen nahi dela, ez. Orduan, nigu itzen hor erronka badaukatela politikoak, eta beure jakin beharko dute zen nahi duten Euskal Herrian, zen nahi duten Europan zen nahi duten, eta haren araberean guk ere jakingo dugu zer egin, ez. Baina momentu honetan baserritarrari edo nekazariari aizaio istutzen alde guztitikan, diru laguntzaldetikan, eta normatibak, eta bete behar ditugun baldintzak eta guzti hori, eta, gogorra da, ez. Guk azkenen eskatzen duguna da, espade diru laguntzarikan, guri kostatzen gaituna menpin ordaintzea, ez da. Eta diru etekina bat izatea normala den bezala. Eta, dirua laguntza guretzat ez da azkenean plus bat, baizik gana da komplemento bat, ez. Eta hori kentzen baldin bada, galeratan gelditzen gara. Eta inbertsioak eta egiteko aukererikan ez, orduan. Nahiko istu eta nahiko gogor alde hortekan. Ikusiko dugu nola joaten diren gauzak, zuri betiko moduan eskerrak eman, beti prestu egoten zara, esneko behien sektorea lehen pertsonatik azaltzeko nola dagoen, eta eski gustora hartzen dutena gure ikusentzuleak. Eskerrik asko eta beste bat arte joxean. Eskerrik asko zuri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!